pizka daukanak, akordatuko da, kafeantzokia lehenengo aldiz Gasteizen aspaldia aipatu zala, eta aipatu zen duela 21 urte. 1997an edo Gasteizko euskaltzale batzuk ibili ziren proiektu bat egin nahian. Azkenean proiektu horrek ez zuen aurrera egin eta 2008 arte itxaron behar izan genuen berriro olako hirian kafeantzokiaren inguruko eztabaida pizteko. Orduan, 2011an euskaltzale batzuk elkartzen hasi ziren eta pentsatu zuten proiektu bat aurkeztu behar zala eta aldarrikatu behar zala udalean onartuta zegoela euskararen aldeko azpiegitura bat egitea eta eskatu egin behar zala. Eta proiektu bat landu behar zala eta esan behar zitzaiola udal gobernuari eta udalbatzari bete zuen hitza eta egin azpiegitura kulturala hau ez. Eta orduan sortu zen Gasteizko kafeantzokiaren aldeko plataforma, 2012ko uztailean. Eta, hortik aurrera, hemen gaudenok eta beste hainbatek, 30 bat lagun edo gehiago pasatu gara plataformatik eta plataformatik gero sortu genuen Lazarraga Kultur Elkartea eta urte luzetan, urte batzuetan, ibili ginen proiektu bat lantzen. Ez genuen nahi gertatzea aurretik gertatu zuena, txosten bat egin eta bertan gelditu edo delakoa. Kontua baita ere udalean zegoen, instituzio mailan, eta gu nolabait hori ere nahi genuen instituziotik atera eta beste begirada bat eman, ezta. Eta euskaratik abiatuta eta euskaraz egindako proposamen bat egiten nahi genuen. Sortu zen, ez duzu 2008 urtean, da, frontoia egoera txarran zegoen, zapaiar hori izan urte baten ostean, edo aizetea, ez? Bai, ekaitza baten ostean. Ekaitza baten ostean. Da, udaletxeak zelak kudeatzen zuena, paso dizun, ez? Aurrazti zidan dizkarrare eskoriaztadeko niordekoekin, nork konportu bazun zapaia hori, eta bitartean abandonatu zen. Momentu hortan, auzoko eragin ezberdinak, adostu zuten frontoia berreskuratu bat zela. Eta hor hasi zen oso lan potente bat, frontoia konpondu, berreskuratu, eta orain arte. Horretan jarraitzen dugu. Bai ez, orain dela 8 urte zenbait eragile elkartu zirenetik eta berreskuratu zutenetik, okupatu zenetik, 8 urte pasa dira eta gaur egun, ez daki definituko genuke nolabait, elkargunet zala ez, toki bat non bai auzokideok, bai elkarteok, bai edozein kolektibok, hirian eta hirikoak eta auzokoak, toki bat ez, elkartzeko, beraien ekintzak jarduerak aurrera eramateko. Eta uztailaren erdialdean enteratu ginen udaletxeak egindako proposamenari buruz, ez? Enteratu ginen medioen bitartez, uztailaren 14 zen, eta enteratu ginen hori esaten zuen berriak udaletxeak Eskoria Zaskibelen etzadia proposatzen du berton euskararen etzea eta Gasteizantzokia eraikitzeko. Horrek suposatzen zuen, berriak berak esaten zuen, horrek suposatzen zuen, eta gaur egun suposatzen du haindik ere, frontoiara eraistea, ez da, botatzea. Orduan gu enteratu ginen hartan, hala moduz elkartu, hala moduz lehendabiziko irakurketa publiko bat atera genuen, esanez, gure lehendabiziko sentsazioa zan pixkat, ez genuela ulertzen zergatik proiektu berri bat martxan jartzeko beste bat kendu behar zuten, ez? Hain zuzen ere, orain azaldu duguna, 8 urtetako bizitza duen proiektu bat bertan bota behar zuten. Uztailaren 15ean jakinarazi zigutenean, Santalaria Katedralak egindako txostenean oinarrituta udalak proposamen hori egiten zuela, Eskoria Zaskibel etxadian, Kafeantzokia eta Euskararen etxea garatzearena, izan ginen egun horretan bertan, eta hitz egin duzue oraintxe bertan frontoia, auzolana frontoia kudeatzen dutenekin, eta ez ziguten ez, eta guk esan ginean
Baitzen barko duzu, Udalak egin zuenean bere proposamen berria, nolabait esperantza apur batekin hartu genuen. Nolabait ikusten genuen hor, zegoela, gainditu beharreko oztopo bat edo konpondu beharreko zailtasun bat, ez da. Hortan enteratu ginenetik, udaletzeak deitu zigun ustaila bukaeran bilera batera, bai auzo eragileak eta auzo elkarteak, baita euskalgintzako jendeari taldeei. Hortan, udaletzea jaso zituen zenbait kritika, bai forma aldetik nola planteatu izan zuen dana, udagaraian, ala moduan, eta baita ere, zenbait keska bazeuden horren inguruan. Esan zuen udaletzeak iraialdean hitz egingo genuela berriro, eta kontua da udaletzeak ez digula deitu azaroaren hasiera arte, 2 hilabete pasata. Eta deitu izan digunerako plegoen zirriborroa gutxi gara bera egin da zuen, ez? Saiatu ginen mugitzen, eta mugitu ginen, batekin eta bestearen nintzen, udalak bere partetik hori etzuen. Zituen etxeko lanak egin iraia eta aurria, ez? Uda eta gero, ez? Orduan tokatzen zitzaion, berak egin zuen proposamena, udalak egin zuen kokarren proposamen bat, eta ikusten baduzu, arazoak daudela, mugitu eta hitz egin jendearekin, ez? Orduan, udaletzearen ibilbidea ere eta hitz egiteko aukera edo ez dugu izan ere beraiekin. Tartean, egia da, guk esaten genuela, hau da gure iritzia, ez dugula ulertzen oso ondo zergatik hemen, gainera esan beharra dago nolabait ere, Santa Maria Fundazioak proposatu izan zuela toki hau, ez? Hau eta beste 3 planteatu zituen, dena Aldezarreko goikaldean, Kanpillo Sur izeneko direktorio baten barruan dauden 4 eraikuntza, Santa Maria Fundazioak esaten zuen hau zen berena, hemen egiteko Gasteizantzokia eta Euskararen Etxea, eta horren arabera udaletzeak aukeratu izan zuen toki hau. Baina bai, guk hasieran ere esaten genuen, baina hasieran esaten genuen ere, zergatik bakarrik begiratu izan dute Aldezarreko goikalde hau? Begiratu aldi izan dira beste aukera batzuk hirian. Zegu komentzituta gaude ere Gasteizantzokia eta frontoiko ekimena edo frontoia bera, elkarrekin bizi daitezke, esan nahi dut, hirian badago tokia, hirian badago aukera biok egoteko, zergatik bat bota behar bestea eraikitzeko, ez? Orduan, udala galdetu zugunean guk esan genuen, guk nahi dugu Aldezarren eta Beanerretik gertu. Eta hortik etorri izan proposamena. Guk uste dugu Aldezarrari eman egiten diola. Eta ez da izan guk horrela izan nahi dugulako, baizik eta baita ere Katedral Santa Maria Fundazioak txosten bat egin zuen honi buruz, ez bakarrik Eskoretze Eskibel baizik eta beste kokalekuei buruz, eta han bertan ikusten zen, txosten horretan ikusten zen lekua proposena egiteko Eskoretze Eskibel inguru biroa edo ingurumena zela, ezta. Eta hori ikusita, baita ere ikusten zen, txosten bertan, beste kokalekuak kontrako hainbat gauza zituztela. Adibidez urbiltegia bere goikaldean egitea ez zela posible edo ez zela posible zeren patrimoniakoki segurtasuna behar da, baita ere ez zegoela oso segura hor egitea zen dena jausteko aurrizkoa zegoen, baita ere beste kokaleku batzuk zeuden adibidez hemen dauden lorategietan, ezta? Eta horrek suposatzen zuen Aldezarrari lorategiak kentzea, baita ere umeentzako dagoen espazio bakarrenetako bat kentzea, ezta? Eta orduan ikusten zen lekua proposenena hau zela. Guk ez dugu dudan jartzen hemen egin diren ekimenak, hori hasteko. Eta ez ditugu dudan jartzen eta gainera gauza bat esan behar dut. Uste dut, ekimenak horiek egitea posible izango dela, baita ere Gasteizantzokia egiten bada. Hau da, Gasteizantzokia egiteko baita ere beste erabilpen anitzeko gela bat eta frontoia proiektatua izan daiteke, ezta? Eta hor, baita ere, beraiek kudeatzen dituzten ekitaldiak egiteko. Gainera, hortan, beti esan dugu hasiera batetik, udala ez dela sartuko, inoiz be. Egia da, guri jarri nahi digute edo beti ez, udaletzaren aldetik jarri izan dute hori pixkat ere mahai gainean.
egingo luketela zehozer, inkluso zapahotxak kudeatu zezakela, irekia, giltzak emanda, bueno, ze askotakoak. Baina lehen esan dugun bezala, ez da tokia bera nola zenbat metro ere eta zenbat nola kokatuta baizik eta filosofia bera, ez? Guk defendatzen dugu auzolana pilotalekua autogestioaren eta asanbladaren bitartez funtzionatzen dula. Noski, hasieratik zalantza izugarri geratzen zaigu udaletxearen menpe edo udaletxearen barruan dagoen sala edo dena delako bat, ea parametro horietan funtzionatu dezakeen. Elkartu nahi izan dugu, bai auzo elkarteekin, auzo gintzan dauden taldeekin, elkartu gara euskal gintzakoekin eta elkartu gara maiz Lazarraga elkartearekin dela ezken batean Gasteizantzokiaren sustatzaile nagusia, ez? Elkartu izan gara beraiekin edo gure nahia izan da beraiekin elkartu, esateko, bueno, guk iritzi hau dakagu, guk ez dugu ikusten zergatik bota behar duten frontoia, baina guazen entzutera eta jakitera beste izai irutzen zaien. Eta bukaeran ikusi dugu auzolanaren mantenuaren aldeko jarrera orokor bat. Eta gu saiatu ginen iritzia jasotzen eta guk ikusten genuena edo gure hausnarketak transmititzen beste talde batzuei, ez? Ez bakarrik auzolana txapa-hotxa asanbladakoei, bildu ginen Goianekoekin, Ramon Bajo ikastetxeko guraso elkartekoekin, Gazte Txikirekin, beste elkarteren batekin. Hilabete horietan ja ikusi genuen jende askok ez zuela ikusten frontoia ukitzea, ez? Jende askok nahiago zuela, jende askok zuzenean esan zigun oso ondo iruditzen zaigu zuen proiektua, Euskal Etxea, Gazteantzokia, baina guk daukaguna mantendu nahi dugu. Erabakian jarraitzen duen bakarra, udal gobernoko PNV-ko taldea dela. Gertu izan da, esanez, proiektu guztia planteatzeko eta proposatzeko ideien konkurtso bat atera nahi duela. Edo frontoia ukitzen da eta hor bertan Gasteizantzokia eta esan dudan bezala erabilpena anitzeko gela hori, ezta? Gela handia esaten dut, frontoi bat egiteko aukerarekin, ezta? Edota frontoia ez ukitzearen aukera. Horretarako baita ere profesionalek esan behar dute edo behintzat beraiek proiektuetan aukera horiek mahai gainean jarri behar dituzte. Horregatik pentsatzen dugu arkitektoek profesionalki aukerak emateko gai direla eta horrela beraiek ikusiko dituzten zen nolako proiektuak edo proposamenak mahai gainean jarri daitezke, ez da. Gure iritziz izan da pixkat udaletxeak egin du... Eskuak. Bai, egin du... Izkutatu nolabait guretzako erabaki politiko bat izango dena, eta erabaki politiko bat dana. Frontoiak kanpo edo barruan geratzea azkenean izan behar du erabaki politiko bat, eta udaletxeak nahi izan du hori esku teknikoetan laga nolabait. Lagak postura hartu alduia eta publikoa egin du. Eta udal gobernuari ere azken bileran esan dugu, ezta? Guk ez dugu nahi. Bileren ondorioa izan da adostasun hori apurtu egin dela. Udalak egindako proiektuak auzolana pilotalekua botatzea hartzen duen proiektu horrek ez duela adostasun nahikorik eragile sozialen artean ez da udaletxeko alderdi politikoen artean. Asko kostazitzaigun erabaki bat izan zen, baina udalari transmititu genion Eskoriaza Eskibel etxalia nahiko handia zala eta Euskararen Etxea eta Gasteizantzokiaren proiektua egin zitekeela frontoia ukitu gabez. Guk hori eskatu genion, hori transmititu genion eta gutxo dara azken hilabetetan hori izan zen hartu genuen erabaki importante. Guk ez gaude Antzokiaren kontra,
guk antzok egin nahi badute, egitea, baina frontoia utzi pakean. Hori da guk, gure diskurtsoa, azkenean, hori da diskurtsoaren laburpena.